Kaixo, jo! Kaixo, Jeni. Zegoz! Ondo, sorpresatu da, zure gobidapenakin, baina gustora, bai. Ilusioa elkarren ezagutzea, Bai, bueno, poste naiz, alako ilusioa baldin badezu, bai. Joitzen zaten horiotara zaiteu, guain pasai doni banen bizitzea okorrezu baina, Berriz ere Orion bizi naiz, bai, bultatu naiz Orion, bai. Pasai Donibanen bizi izan du naiz, nire emaztea Pasitarra da. hori da. Eta 16 urteetan han bizi izan du naiz, baina badira ja 6 urte Oriora etorri ginela bizitzera, ilusionela begin. Emaztea konkistatu duzu Orio bat urteko, Ez da, ura oso zagondarra da, Ez, badakizu, gure familia asko onditu zen, eta etxe bizitzan arazoak direla ez direla, aukera polit bat bilatu genuenan, eta horixe izan zen motiboa besterik ez. baina lago eta seiak azizinen ala munduan Orioko klubean, nolatan. Bai, esan daiteke ia Oriotar ume guztiak probatu behintzat, arraunak probatzen deula, ezta? Horretaz aparte, nire etxean nire aita inoiz, etzen kirolari izan, etzen arrolari izan, baina bai arrauntzale, Orioko kluba eratu zenean ere berak parte hartu zuen, arrauneko arbitro ere izan zen, eta niri jaio nintzen egun berberean Orio arraun elkarteko bazkide egin zidan. Beraz, nahiko garbi zegoen arrauna probatuko nuela, ezta? Eta banuen, egia esan, eta barruan ere banuen halako arrolariekiko, ez dakit, miresmen edo halako zerbait, baina, umetan esan dezagun, lotxa puntua edo nire entornoak, nire lagunak eta nire auzoko lagunak eta ez ziren arrolariak, gehiago futbolistak eta pixkat evoluzio bat egon zen hor, eta bai, 12-13 urtekin udarako kursilloak eta egiten genituen. Baina ja klubera sartu nintzen 15 urtekin, eta urten 54 ingo ditut, osea, ia 40 urte dara matzate urterik utzi gabe arraun mundu honetan. Urterik utzi gabe, osea, nire jarraian, hau importantea iruditzen zain, nabamentzea, zergatik askok etapaka doaz, baina asko, eman dezu ia bizitza egotia alamunean utzi gabe, Bai, esan dizut, ia 40 urte segidan dira, esaten den año sabatiko edo lakorik ez dut inoiz hartu. Eta ez dakit, zerbait esatezkotan esango nuke, klabetariko bat bintzat, inoiz ez ditudala epe luzerako planik egin. Beti urtez urteko planak egin ditut, bai arrolari nintzenean, bai entrenatzaile, bai nazioarteko arrolari gisa egin nintzenean. Ez nuen asko zaratago ikusten ez nire burua, baizik, beti pentsatu izan dut, segun eta urte bat nola bukatzen den, influentzia asko izango duela, hurrengoari nola heldu. Eta matematika horrekin, ia 40 urte daramatzat, sortea izan den nire inguruak, nire familiak, orain nik osatu dudan familiak ere, nirekin eskutik datozela, horrek ere egia esan asko laguntzen du, beharrezkoa da. Eta baino, nik uste, atzera begiratzen dut, eta asko iruditzen zait. Eta esan dezu bezala, jarraian izatea hori dena, baina nik uste hori izan dela klabetako bat, inoiz ez dut begiratu oso epe luzera, eta beti pentsatu izan dut bat, gustoko tokian, eta bi, zu egotea nahi duten toki bat aurkitzen duzunean, hor ondo zaude, eta aurrera, eta hoxe izan da pixka nire filosofia edo nire mentalidadea. gainera horiak okerriz bainago meretzi urte pasatzen duen klubean, gero gabe itzuli zara, baina hasiera harretan meretzi urte ematen dituen klubean, 2006 arte izan zela astillero pasatzen urtea. Bai, hori da. 19 urte eta gainera, esan dezagun oso intensoak, ze ni esan da bezala 15 urtekin, 16 egiteko, hasi nintzen, juvenil mailan. Batzuetan badira kasuak, urtea askoan bere lehenengo klubean, baina agian, nire alabak eta bezala ez da, alebinetan edo infantiletan edo hasitakoak, nila gazte mailan hasi nintzen.
beraz 19 urte horietatik 17 senior mailan izan ziren, eta azken urtea 2005 izan zen, orduan arraunlari eta entrenatzaileen lanak kombinatu nituen, bai, orduan ere izan zen horioko entrenatzaile, urte betez, eta, bueno, lehen esan dudan bezala, urtetik urtera begiratzen dut beti, eta, esperientzi hura, urte betekoa izan zen, etzen gehiorako biderik iriki momentu horretan, eta, bizitzak bueltak ematen ditu, eta arraun mundu barruan, Astilora joateko aukera izan nuen, lehen da bizi esan ezagun gehiago aulki mugikorra egiteko aitzakiarekin, zehan nahi zuten osatu aulki mugikorroko talde potente bat, eta berez horretarako ditu zidaten, baina berazken finean, han ere bazen trainerua eta biak egin dituen. Horrela pasan dituen Astileron lehenengo 4 urteak, eta beste 3 urte pasan dituen, arrolari bezala jarraituz, baina Astileko entrenatzaile izaten baita ere. Bai sortzik, bai aulki mugikorrean eta bai traineruan ere, azken 3 urte horiek. Ja, eta nolakoa izaten da, edo izan zen urte horretan, entrenado belanak eta arraunlariarena konpaginatzearen kontu hori. Bai, garaiaietan, oraindik ere badaude kasuak, gutxiago orduan baino garaiaretan nahiko esan ezagun nahiko modan jarri zen paper hori bai klub askoetan, Jose Luis Kortak betidanik egin du hori, baino garaiaietan buruz hasiko naiz, baino Ondarrobian adibidez nik eror baina nosek, edo aurrerago Igor Bakazagak baitzan joanen, bai Orion, izan dira kasuak, asko izan dira, nire kasua Astilleron, Joseba Fernandez bai Pedreñan, bai Castron, Etxaberekin batera, kasu asko izan dira, geroago Juan Zunzunegi eta bar, arrolari entrenatzaile kombinazio hori, paper hori bete duten kasuak, pertsonak, desiente izan dira. Ez da bat ere erreza, bi lan batean egitea, bi ardura ezberdin dira, ze arrolari bezala zure maila eman beharra daukazu, zure maila goi mailako kirolean dano dakigu, maila emateko entrenatzeaz gain, zure esan ezagun deskantzua, elikadura hori dana ondo zaindu behar dela, eta entrenadore paperak zerbaitetan eragina baldin badu, eragin txarra esan dezagun, zure deskantzuan, eta zure elikaduran, eta zure ordutegi ordenean, eta horretan da, esan daiteke 24 orduak entrenatzaile zarela, ez da. Orduan ez da erreza, baditu bere abantailak, alegia, oraindik forma baldin mazaude behintzat, adibide on bat bihurtu zaitezke beste guztientzako, bestalde traineru barruan zaudenean, barruko sentsazioak bertatik sentitzen dituzu, eta hori erabili dezakezu, gero pixkate gestio osoa hobeto kudeatzeko. Eta, kalterako, kanpotik obserbatu daitezken gauza asko, gian ez dituzu aintzat hartzen, ikuste ez dituzulako, eta gero hasieran aipatu duen bezala, bai arrolari, bai entrenatzaile biletan maila ona emate behar horrek, askotan, zaindu egiten du, zure paper hori, eta desgaste handiko papera da, baina onartu behar da urte askotan, talde askotan, erabili den paper bat izan dara. Ni horrela ibili nintzen, urte gehiago, Astillerotik Bermeora pasan nintzanen, arruneko 2 urteak ere holaxe ibili nintzen, baina arrolari papera pixkanaka gutxitzen, eta esan daiteke, 2015-etik honaino, arrolari bezala egin ditut gauza puntual txiki batzuk, entrenatzea gustatzen zaidalako, eta bat aulki mugikorrean zerbait egitea gustatzen zaidalako, baina esan daiteke 100% entrenatzaile papera hartu dudala azken 10 urte hauetan. Eta arrauna kirol sakrifikatua da gainera, Arrauna kirol, berrola esaten dudan, sakrifizio ustezko, sakrifizio asko eragite dituen kirola bada, ez bakarrik fisikoki eskatzen duenagatik, baizik eta ze bizimodu erakartzen duen horrek. Sakrifizio asko hartu beharrekoa da, baina beti pentsatu izan dut, sakrifizio horiek benetan sakrifizio iruditzen baldin bazaizkizu, hobe dela arraunean ez egotea. Hau da, beti esaldi bat badago hor, ez da, azkenen bizimodu bat da, eta horako gauzak esaten ditugu, ez da. Bai, alaxe iruditzen zaitela, eta bizimodu hori, nire kasuan nintzat,
sakrifizio, nire bizimodua, edo nik aukeratutako bizitzeko modua, sakrifiziotik heldu behar badiot, niri etzen interesatzen. Nik uste, bai, horre esportzu asko daude, ez zureak bakarrik, zure ingurukoak ere, esan duan bezala, baina bilatu behar diozu sentidu bat, eta inoiz ez zait iruditu sakrifizio bat izan denik, eta uneko gorrak bizi izan arren. Eta nire bati bat arrolari nintzenean, denboraldi bat bukatzen nuen, desiatzen nuen hurrengo hasteko. Askotan haitzen dut, denboraldi aia noiz bukatzen den, deskansoa behar dugu, denbora estropada gehiegi hau beste, ni desiatzen noten nintzen, denboraldia bukatu eta hurrengo hasteko. Eta talde dinamikan, urria edo azaro arte ez baginan hasten ere, ni segituan hasten nintzen entrenatzen, prestatzen. Baina ez dekin nola esan, ez dut hartu hori ezer berezi edo, eroe gisa, beti eskatu dut hori gorputza, beti eskatu dut hori buruak, nik uste horrek esaten dizula hori da zure bizitza, beraz, sakrifizioak sakrifizio, niretzako sorte bat izan du da, izan dudan ibilbidea eta eraman dudan bizimodu mota hori bizia izatea. Eta benetan esango izute, gaur egun, 21. mende gaude eta bira zemat aukera ezberdin dauden, eta bizitzeko erak, ez da. Eta dakidana jakinda, agian oain dela 40 urte ez nekien gauza asko dazkito bain, baino, hau alperrik esatea da, baino berriz ere jaioko banitzake, nik aukera hau berriz ere hartuko nuke, dudik gabe. Eta igual, lehenago, ez? Lehenago zer esan duzu? Igual, esan duzu, 15 urtetik hasi zinean, agamundua, igual. Lehenago hasiko nintzala alegia. Bueno, horretan diskutituko benuke, pixka bat agian, esan dizut bain, daukadan ezagutzagatik, nik uste beste kirol askotan bezala, baina arraunean bereziki nik ez nuke presarik edukiko arraunean hasteko. Gazteak, umeak, hasi nahi baldin badu, utzi behar zaio eta lagundu behar zaio, baina nik uste dala kirol horietako bat, nun alako demanda, errendimendu aletik alako demanda fisiologikoa eta fisikoa du, nun nik ez nuke presa gehiagi edukiko. Ez dut esaten edade honenan ni hasi nintzenean denik, baina ez dut uste nahita nahi ez, bekamiletan, alebiletan, infantiletan hasi beharra dagoen kirola denik. Nik uste edadietan pixkate variabilidadea egokiago dela, eta variabilidade horretan arraun ere zerratik ez, baina ikasteko, ikusteko, aipatu ditudan udarako kursoak, pixka kontaktu hori ukitzea bai. Baina ja pixkat zehaz murbiluta beste kirol batzuetaz ere berdin pentsatzen dut, baina nola ez nahi zen beste kirol horietako kirolaria ez ditut aipatuko ez da, baina nik arraunean ez, nik uste dut agian beste klabeetako bat hasieran aipatu den 40 urte segidan zergatik, agian hain txikitatik hasi ez nitzelako, eta 15-16 urtekin oso gogotxo hartu nion, esan behar dut oso maila apalekoa nitzela, oso maila apalekoa, emaitza aldetik, 5-6 urte behar izan dituen, halako zerbait emaitza aldetik, errendimendu aldetik zerbait interesantia ikusten hasteko, baina nire mentalitatea orduan ere berdina zen. Hurrengo eguna iristeko desiatzen nion, berriz ere entrenamendu egiteko naiz eta, garaia haietan, emaitza honik lortu ez, askotan gertatzen zitzaidan, estropada politetara, bidai bat suposatzen zuen estropadeta bat, nuen mailagatik, askotan entrenatzaileak etxean geratzeko bezala esaten zizun, eta ez zitzaidan burua lurrera erortzen, hurrengo egunean entrenatzera, eta hobetzen saiatzera. Eta hori dan asumitzeko iruditzen zait, edade pixka bat ere behar dela, eta nik ez horretan nik uste dut hori ez nukela, dakidanak imintzat ez nuke aldatuko, horrela etortzen baldin bazametzat. Ezin atxikabetzen edo burua magurtzen edo beti mentalitate positibo batekin eraman dezu agaun mundua, agaun kontua, agauneko nahitzak. Era bat, momentu gogorrak, txarrak edo,
denetari daude, baina beti gertatu zait, ez dakit saiatu naizelako edo berez horrela naizelako, edozein egoerari alde ona bilatzen edo egoera txarri buelta ematen, eta zergatik guzti hau, lehentxoago aipatu dugun bezala, zure bizitza modu bezala bihurtzen dezunen, naturalki gertatu zaizu gainera hori, ez da? Bizitzeko era bezala heltzea arraunari, nola egingo nuke aurrea alde onari helduko ez banio? Nola egingo nuke aurrea beti alde txarrak badaude, sufrimentuak badaude, baina beti hor anklatuta, inguratuta geldituko banitzake, nola egingo nuke aurrera? Uste, ezinezkoen izango litzakera da. Orduan, alde onari heltze hori nire kasuan, iruditzen zait, ez dela izan batzuetan bai, baina eguneko egunean ez da izan akzio konstiente bat alde onari heldu behar diot, bestela ezingo dut aurrera egin. Ez, hori gertatu egiten zen. Ez da akzio konstiente bat, hau egin behar dut aurrera egiteko. Ez, parte batean bai, baina suertia izan dut edo naizen bezalako, beti batzutan agian hasta ingenuotik ere pekatu egin dudala agian, esan daiteke, baina ingenuitateen infantilismo horrek ere, ez dakit, resilientziari dagokionez ere asko laguntzen dizu, eta beti bilatu nahi izan diot, edozein egoerari, alderik onena, eta uste dut horrek bide ematen dizula, horixe, aurrera egiteko. Zer nahi duaio, esaten dutegu garte, baina badaude, zu bezalako pertsonak ere guri asko erakusten guzuna. Ni jakin nahi dut, ea jokaera hau entrenatzaile paperan zarenean, ea zure kideei edo entrenatzen ari zaren pertsonei helarazi diezu pentsakera hau, baikortasun hau damutu ez dezaten. Bai, nik uste dut azkenen, hor daude esaldi eginak batzuk esaten da, talde bat, ekipo bat, estado de animo bat edo dela, ez da? Animo egoera hori, normalean entrenatzailearen arpegian reflejatzen da. Entrenatzaileak pasten arpegia baldin badaka, pasten behiratu baldin badaka, taldea pasten duta dago. Entrenatzailea triste baldin badago, taldea, edo hori proiektatzen badu bintzat, taldea ere bai. Entrenatzailea buru belarri lanean baldin badago, bere gora berak izango ditu, baina normalen taldeak ere lan gutxi hori hartzen du. Eta askotan hori hitzekin baino ekintzekin erakusten da, ezta? Eta eguneroko martxa horretan da. Nik uste dut, onerako edo txarrerako, ni ez naiz izango mundu guztiaren gustoko, hori zinezkoa da, ezta? Eta inoiz ez dut eduki halako pretensio horiek inorren adibide izateko. Baizik, nire esperientziak edo nire egiteko erak, norbaiti, naturalki, zerbaitetarako balio baldin badio, edo hortik zerbait heltzen badu, aurrera, ez da? Baina nire jarduteko era hori ez da izaten pretensio bezala adibide gisa izatea, baizik eta adibide izatea gertatzen baldin bada, oso ondo ez da, baina nik nire ari heltzen diot orduan, egia da, barrolariek, esan izudan bezala, ekintzen bidez, hori ikusten duten heinean, konbertsazioak ere sortzen dira. Eta konbertsazioak ere, hildo hortatik, baikortasun hortatik edo, askotan nik esaten diedana da, hartzen dituzten erabaki pertsona bezala, kasu honetan kirolean, arraunean, ez da? Baina erabaki bat hartzen dezunean zerbait egiteko, konpromiso hori hartzen dezunean, baina zure buruarekin, ez gero da taldearekin, proiektuarekin, eta baina zure buruari izaten badiezu, hau egin nahi dut eta hau egiten saiatuko naiz, saiakera horrei lehen debizeko gauza da sentidu ematea. Eta nire ustez, sentidu emateko horretan, halako bizitzako parte garrantzitsua bihurtzen den momentutik, sentidu eman nahi baldin badiozu, etekin bat ateratzeko da. Etekin ez da dirua, emaitza, irabazi, bandera bat, edako bat baizik eta eguneroko martxa horretan, influentzi positibo bat izatea zurekiko, ez da? Eta nitzako hori da sentidu ematea. Eta sentidu horren bila, zure buruarekin lan egin behar zu pixka bat, baina
zera guaz, baikortasunetik ez bali bada, ze kristo sentido dauka erabaki horrek. Ez tegit, anekdota bezala edo ulertzeko pixka bat, adibidea jarriko dute, nazioarteko arlari nintzenean, orduan etxetik kanpo urtean, ez tegit, igual 200 egun pasatzen dituen, ezta? Konzentrazioetan, egunero ordu asko entrenatzen, eta bar, uler dezaket, ez tegit. Sierra Nevada hor gora jute mazera entrenatzera 3 aste, 15, 16, 17, 18, edo 10. egunean, nekea dela, pixka eta aislamentu hori eta bar, pixka bat, ez ezkor, baina pixka bat, burua bera etorrita egotea, ulertuko nuke, ezta? Nola eman diezaiokezu sentidu horri? Esanaz, badakit zerta etorri naizen, badakit egiten ari naizen hau, zertara bideratuta dagoen, egin behar dudan zerbait da, eta aguantatuko dut, eta ahalik eta modu honenean, ezta? Pixkat, kabala horiek egiten dituzu, ezta? Baina kasu batzuk ikusten dituen, nire kide egin, lehenengo egunean, beraien mezua zen, hau da kaka hau, orain hemen 3 aste egon behar dugu, hemen goran, 6 ordu, 7 ordu egunero entrenatzen, gainera entrenatzaile honekin, ez daki honek, ez daki ezer, eta nik nire buruari esaten nion. Baina zertara zatoz, baina ez ja kirol errendimentuari begiratuta emaitzaren bila edo ez hori ona edo txarra delako, baizik eta bere bizitza dugu ezer lehenengo egunean horrela benetan sentitzen badezu, ze kristo egiten dezu hemen, ze bizitza da hori zuretzako, ez da? Baina ara non, askotan ze gertatzen da, horrela hitz egiten duna, askotan pixka toksiko bihurtzen gara baita ere, ez du benetan hori sentitzen, besteletzen horrego ondo. Bere etxera joango zen horrego. Eta orduan nipentza da, hobei ez zailo kasurik egin behar. Hobek bla, beti negatibidade batean, baina hori ez da bere benetako egia, besteletzen hemen egongo. Eta orduan, jakin behar duzu, pixkat egoera horiek kudeatzen zenekin egon, nola egon, zer lan egin, baina, azken finean, aurrera egiteko baikortasun hori beharrezkoa da edo saiatzen naiz entrenatzaile modua hori helarazten. Esan izuana, ekintzekin gehiago hitzekin baino, eta klabea laguntzea arlari horiei, konbertsazio horiek sortzen direnean, beti ere, igualetik iguale hitzein da, une pribatu horietan mintzat, nire lehen, ez dakit konsejoa da, entzai gustatzen hitz hori erabiltzea, baina norberak bere bizitzari aurre egiteko hartu duen erabakieri sentidua eman, eta hortik aurrera bilatzen da, bidea eta momentu txarrak kudeatzeko modua, eta sentidu hori galtzen denean alperrik zaude. Esan duzu, une horietan bere, edo antzeko kasuetan saiatzen zabela kasuei egitek ez egiten negatibitate hori, baina azkenean agauna talde kirol bada, denak elkarrekin dituzu nola bai, nola egiten zaie hauei alako egoerei talde kirol batean. Hor dago talde kirola izanik, entrenatzaile edo arduradun baten esan dezagun arrakasta edo ez arrakastaren klabea hortik dator, ez da? Talde horretan zer nolako kohesio maila lortzen duzu? Eta kohesio mailaz gain, esan dezagun, talde horretan ze mentalidade ezartzen den punto fuertena bezala, ez da? Lehen aipatu dudan bambino infantilismo, ingenuo, hortatik pixka bat ez baldin badu, galduta zaude. Eta, nola lortu erabateko edo hailiketan neurri altueneko talde kohesioa, 18, 20, 22 kirolari dauden talde batean, denak helduak, bakoitzak bere ez profesionalak, bakoitzak bere lana, bere familia, traineru batean, ez dakit daukazu elektrizista bat, igeltzero bat, ikasle bat, edo bere enpresan ia nagusi edo nagusi izan daiteke ingenieri bat. Eta hor, traineruan denak dira traineruko arrolari. Barruan daudenak eta kanpoan daudenak. Aldaketak ere egiten ditugu. Eta horre nola kudeatzen da barruan dagonak duen papera ez da kanpoan lehorrean geratzen denan papera berdina, egun horretan behintzat. Eta hor sortzen dira
ez dut esango eztabaida, baina bai situazioak, eta bar, orduan, hasieratik, objektibatu daitezken datu eri helduta esan beharko bagenuke, talde ona, plantilla ona daukasun edo ez, eta demoraldi ona edo ez egiteko aukera duzun edo ez, proba fisikoak, espezifikoak eta egin, objektibatzen da, eta gure plantilla kalidade hau du eta aspirazio hau dauka. Hori hola da, baina hori hola izango litzake egunean makinak izango baginake, baina pertsona gara. Zer gertatzen da? Aipatzen egeran kohesio, ambiente, gauzo bedanak, ez bada naturalki zuk landuta, baina ez baldin bada sortzen norbanakoak garbi edukitzea garrantzitsuena taldea dela, eta norbanaren onena talde horri eskaini behar diola talde bezala denok hobeak izateko, hori lortze ez danen, alperrikan da, aipatu ditudan objektibatutako beste datu horiek onak edo txarrak diren. Nik izan ditut urteak talde potenteago, indartsuago, teknikoki ere kalidadea handiagokoa, esperientzi gehiagorekin ere izan daiteke, eta urte txarra izan. Eta talde apalago batekin, izugarrizko arrakastak eduki. Edo talde berdinarekin, urte batean izugarrizko arrakasta eta hurrengo urtean izugarrizko porrota. Zergatik? Pixka bat, aipatzen ari garen mentalitate hori taldeari benetako ez garrantzia bakarrik, baizik eta lehentasuna taldeari, ez norbanakoari baizik, taldeari espazaio ematen galduta zaude. Eta arraunean, kirolean, nik uste dut bizitzan orokorrean, baina urtetik urtera, naiz eta arrakastak izan, beti arrari batzuetan errepikatzen diot, ezer ez da ezer errendimentu aletik bintzat, eta emaitz aletik, Eugeni, ezer ez da mantentzen. Edo hobetu, edo okertu, ezer ez da mantentzen. Eta, karo, nola hobetzen da? Ez da nahikoa egin duzuna, edo ez duzu astu behar egin duzuna, baina hori mantendu eta estimulo berriak edo dena dalakoa. Pentsatzen badezu, kalidade berdina daukazulako lehen egindakoa berriz ere gertatuko dela, ez da gertatuko. Ze aurkaria ere aldatzen da. Baina zure errendimentuare ez da mantenduko. Hobetu edo okertu, aukera zurea da. Jakin da, hobetzeko, bagian, lehengo guztia eta beste zertxo baita egin beharko duzula, baina hor dago aipatutakoa, sentidu ematea norberaren erabakiari, edo ez? Kirola eskotan esaten da. Oso emaitza hau lortu duzu mantendu behar zara, baina zuk esan duzuna ezin da mantendu, ezin duzu kasualitatez ez bada pentsatero, miraiestero, lehenko kormoritza berdinatzea ez da milisegundu berdinekin, Hor badago adibide bat, nik uste dut hau esan dugun hau oso ondo ulertzen dana, mendizaleak, imaialistak, hor 8.000 metroko mendiak eta igotzen dituzten mendizale hauek, demagun, beraien lehen aldia dela, berez dala edo kabi dala edo horietako mendiak, lehen aldia da 8.000 metro baino gehiagoko mendi bat igotzea lortu dutena, bai? Igo dute, ja elitean daude. Ja igo dute mendizale himalaista horiek igo nahi dituen horietariko mendi bat. Eta ez dakit 14 daude, 14 edo 15 ez dakit zenbat daude, 8.000koak. Bat igo dezu, hor zaude, gaur zaude. Horrek esan nahi du 15ak igo dituzula? Ez da, bat igo dezu. Eta 15 horiek igotzeko zer egingo dezu? Muturre batetik bestera salto? Ez da. Behin bat igotakoan, bigarren igotzeko zer egin behar dezu aurrenko goza? Begin entrenat. Aurrena jetxi. Hola. Prestatu urrengo proiektua. Aurrenekoa igotzeko behar izan duzun guzti hori gutxienez, guzti hori berriz ere landu, indartu, erregeatu, eta segi urrengo kanpamentura, urrengo mendiko kanpamentura, eta hasi saiatzen berriz ere, bigarrengoa. Baino, etaparik kendu gabe, etaparik moztu gabe. Era berdinean, edo saiakera gehiagorekin, edo dena delakoekin. Lehenengoa igo dezulako ez dago bermatuta bigarrengoa igoko duzunik. Saiatu berko zera, baina berriz ere bera jetxita berriz hasita.
azpi-azpitik berri izan zita. Eta are gutxiago, aipatu duan, punta batetik bestera salto, hori zinezkoa da, ez da? Kirole emaitza horietan ere berdina da. Bandera bat irabazteak ez du esan nahi urrengoa irabazita daukasunik. Baina gogoratu bertzea urrengoa irabazi nahi baduzu, lehenengoa irabazteko egin zuen guztia kontutan eki behar egindako ibilbide guzti hori kontutan eki behar Eta jakin bidea hori dala, ez dala, beste ura, bidea handikan dala. Eta hori askotan, fitxatzen dugu, bueno, nila badaki nola da, ez da, eta tajoak eta bidezkak eta hartzen hasten gara, autogestio gehiegi, eta nahiz badutakoa. Hemen, hobetu edo txartu, ez da ezer mantenduko. Eta hobetzeko, behin da berriz hasi behar da, hobea izaten saiatzen. Eta eskotan, zuk esan duzun kokopena falta zaigu horrekiko kokopena eta jakin nondik joango garen eta gainera zergaitik hartuko dugun bide edota erabaki hori ez. Hori da. Argi dago, esan dugu guztia esan da ere, proiektu bat planteatzen duzunean, beti lantalde bat, arraunean edo arraunetik kanpo lantalde bat ondo mentalizatuta edukitzeko eta noski nunbaite fokoa jarri behar dago, ezta? Eta fokoa normalean helburu batean jartzen da. Eta denok bilatzen dugun, edo partekatzen dugun helburu hori, ezta? Hor hasteko nik uste hori finkatuta behar dela. Baina gero, bide hori egiterakoan, noski baita ere, ardura daukagunok, ezin dugu esan bidea erosien izan daitekela, edo ez, noski hor fundamentu bat egon behar du, ikasketa bat egon behar du, eta pixka nahi gainean jarri behar da, esan dezagun horrela metoda plana zein den, ezta? Pixka bat, lantalde hori identifikatuta egoteko horrekin, eta jakiteko hasieratik bukaerara, zer eta nola egin ditugun gauzak, ezta? Baina nik uste pixkat kohesio hori lantzen hasteko, noski, fokoa nunbaite jarri behar dugu, talde aukerak eta horretan hori enpresetan bezala, entrevistak egiten direnen kontratatzeko eta hori klabeetakoa da. Futbol talde batean 3 portero oso onak baldin badituzu eta eskaintzen badizute munduko porterorik onena, agian ez dezu behar. Ja badituzu 3 portero sortako behar dezu beste bat. Naiz eta onena izan hori. Agian defensa bat behar dezu edo aurrelari bat edo erdilari bat orduan. Ez da, hau aurrelari hona da etorri, ez, zer behar duzu, eta patroia bat daukazu, ez da daukazu, eta ze perfil, eta hau, hor hasieratik lanketa hori egiten denean, proiektu hori eskaintzen zaionean, lantalde bati, nun dagoen fokoa argi geratu behar du, jakindar lortuko dugula, edo ez, ez dago euneko bermerik lortuko dugurik, baina lortzeko bide hori, planifikatuta dagoela, metodologia bat dagoela, esperientzia bat, zientziatik esperientzia bat hartuta dagoela, eta zergatik ez, esperientziatik, hain zientifikoa esten, beste indar bat ere egon daitekela, eta biak gustartuz, aurrera egiteko. Ez da, orduan, kirolariari kasu honetan eman behar zaio, pixkate, ez dakit, pixkate halako kriterio bat duen plan bat, eta plan hori nora begira dagoen. Eta hor, koinzidentzi bat baldin badagotan hon artean, kohesio horren bilako lehenengo pausoa eman adokazu. Eta frustrazioa balio du? Frustrazioa, poza bezalaxe, kudeatzen jakin behar dugun, gustatzen ez zaigu, baina kudeatzen jakin behar dugun, azken filen, animiko aldetik, egoera natural bat da. Askotan badirudi frustrazioa ez dela naturala, bai, eta ume txiki-txikitatik, lehengo igandean ere nipeatzen urteko seme badut, eta futbol partidu bat zuen, eta jokatu zuen, galdu egin zuten, eta bera ikusi nuen ondo portatu zela, kanpoan, dena ondo egin zuen, baina kanpo foretik atera ginen, eta ez nuen ondo ikusten, eta esan nion, Jon izena du nire zela, eta esan nion, da zer duzu, eta betzaitut ondo ikusten, eta esan zidan, ez dut izango. Da, baina ez pasaude ondo beda esatea. Ez pasaude ondo beda esatea, ez baina ez dizut esango. Zuk ikusi, baina nik uste, esate badiazu, igual hasiko zeko motzen. Ez que esate badizut, ez zaizu gustatuko, esan zidan, eta zergatik ez.
Ze burun daukatena esateko ez da ona. Eta ez da, bueno, zuk aukeratu, ez balin bada ona gainera, motibo gehiago, zure buruan mantendu, esan, ez da. Talako batean esan zidan, animatu zen hitz egitera, eta esan zidan. Eske partiduan zehar, frustrazioa. Partiduan galtzen ari ziren, ez zuen ikusten aukera agian bere buruan, ez zuen ikusten reakzionatzeko aukera, edo agian ikusten ari zena ez zitzaion gehiagik gustatzen, eta esan zidan, partiduan zehar edukitut momentuak, pentsatzen nuela, esan zuen, nire buruarekin pikatuta neon, oso pikatuta neon, azarre neon. Banikin ez ginela ondoari, eta azarre neon, gauza beste batzuk izenik eta ez zuen esaten, baina, alegia, partiduan zehar, kanpotik begiratuta, nik ondo ikusi nuen, batipat bere jarrera, baina bere barruan, jarrera, esatean, zutan zegoela, eta pentsamentu txarra asko zituela, eta frustraziotik, etortzen direnak, eta behar gezdaki frustrazioa interpretatzen, baina berak horrela dirasi zuen. Eta esan nion, ez nion esplikazio espezifiko horik eman, bestela erotu ingo dut mutila, baina pentsatu nuen, ze merito, ez da? Partidua jokatzen ari den bitartean, halako gerra dauka bere buruarekin, esan ezagun estimulo negatibo pila bat, eta hala ere, ez dakit, etzen ostikoka hasi, etzen builaka hasi, etzen partidutik atera, bere lan egiten jarraitu zuen, eta gero dena bukatu zenean, bere txokoan, kasu horretan aitakin, jakotxera bidean, horra atera zuen, atera beharrekoa, ez da? Bueno, ze adibide polita, frustrazioarekin zer egin dezakegun. Bat, frustrazio hori bizitzen ari garen momentu horretan, gure bidetik ez ateratzen saiatu, nahiz eta barruko sufrimendu min hori eduki saiatu, eta gero zergatik ez, behar den tokian eta behar den momentuan, frustrazio horrek erakartzen digun hori atera, eta lantzen edo guteatzen saiatu, horrengo egunari beste modu batean heltzeko ez da, baina beti jakin da, aipatu dena frustrazioa naturala da, bizkarreko mina da bezalaxe, eta beste sentimentu batzuk dira bezalaxe, eta orduan frustraziotik asko dago kompetizioan, ze emaitza bakarri behiratzen dugu. Baina hori aurre ikusita behar dugu, normalena galtzea da, bigarren geratzea galtzea baldin bada, edo bestera bat esan da, irabaztea lehena izatea bakarrik baldin bada, mundua galtzak ez beteta dago. Esparru guztietan, zeinek irabazten du. Zenbat, edozen, gu kirolariak era esan ezagun kirola, maratoi bat, Donostian, Behobia San Sebastian, 40.000 korrikalari, bakoitza bere gauzekin. Zeinek irabazi du, lehena iritsi dena eta beste guztiak denak galdu egin dute, hori daitza, galdu egin dugu beste guztiak. Orduan, ikasi behar dugu, noski, segun eta nun eta nola irabazi, fíjate, arrona eta hori jo, ez da? Irabazi, bestela, hori onda, irabazi edo galdu. Ez du existitzen. Bigarren, hirugarren, laugarren, norberak ikasi behar du edo kuidatu behar du, baina hor badago esaldi polit bat, beste entrenatzaile bat ditu niona behin, irabaztea ez dela beti aurrena gelditzea. Eta hori frustraziotik ateratzeko eta ere, nik uste oso esaldi erabilgarria eta polita da. Ez da, norberak jakin behar du ez da berdin. Alrero esan bizu, nik izan ditu estropadak irabazi eta ala ere azarre denok etxera. Baina azarre. Eske bentaja gutxi atera dugu, eske ez dugu ondo egin, eske hobeto egin genezake, autokritika ondo dago. Lehen esan dugu, hobetu edo txartu, autokritika ondo dago. Baina, estropa irabazi behar duzu, txampa moterea iriki, egun horretan, Eta hori, eta esan dagoa, irabaztea beti ez da lehena izatea. Eta gauz horiek ez bali ditugu ulertzen, irabaztea zailago izango da, baina irabaztea lortzen baldin baduzu ere, esan dut, irabazi aurrena gelditzea bakarrik baldin bada, munduan oso irabazle gutxi daude, eta galtzaile asko, ni behintzat sortea izan dut eta irabazi ditut, gauzak, baina zenbat galdu ditut, lehena ez izatea galtzea baldin bada, zenbat galdu ditut. 100-tik 89. Orduan, gauza horiek, dana frustrazioaren mundu hortan ikasi behar da, heldutasun hortatik nire semeak esan dagoa, barreala galtzen duenean, harriten du, hinear, eta, neharri behar behar baintzasunean pasako zaizu. Ez da, oso ondo, baina hori behatzi urtekin, emeretzikin segurazki ez du neharri egingo, baina frustrazio, min hori, pena hori, tristura hori berdin sentituko du. Baina jakin beharko du, batipa, bere bizitzari ez zailo utzi behar
eragin txarri gure bizitzari kirol emaitza batek ematea, hori ariketa hori egin behar du, hori ez dugu utzi behar. Nik igande udaran, traineruak, liga, igandea, estropada ona, arratzaldean denok pasiatzera gustora ateatzen gara, familiakin, emazteakin, lagunekin, kuadrillakin gustora. Estropada txarra, emaitza txarra, nien hau bateako arratzalden galea, nola ez da aterako. Zuk planeatuta zenukan arratzalde honetan zure emaztearekin kukurutxo bat jatea ateratzea, edo dena dalakoakin hau edo egitea, bai egintzazu. Zerratik ez dezu egingo. Ez badezu nahi egin, ez dezu egingo, baina zerratik ez dezu egingo. Estropada txar bat egin dezuleko gordian. Bihar entrenamentuan garbitze egingo dugu, aztertuko dugu, landuko dugu, baina zure bestelako bizitzan, arronetik kanpoko bizitzan ere afektatu behar baldin badu uretako emaitza horrek, momentuan afektatzea edo pixkat kirol esparruan afektatzea, bale, baina hortik kanpo horri ariketa egin behar dugu, horre sekulpa dauka nire seniala bat, nire emazteak edo nire lagunak, ez da, orduan, noski afektatzen digula, baina esfortzuak egin behar ditugu gure bizitzari aurre egiteko, eta halako eraginik ez izateko kirol emaitza batek, bestela, berriz dio, ez du zentzurik horretan egotea. Eta niretzako bintzat, zentzurik ez balin badu, ni ez nitzake horre egoko. Bueno, bakitzaren aukera daude. Ja, hortik astillero bat pasatzen, astillerotik Bermeoa, Okrespano, eta Bermeotik Orgioa berriz ere, esan dezabeko, esan dela alako borobil moduko bat egin duzuna zure bidean egikizea nolabait asezinez puntu berdinera gehiago jakinda eta esperientzak baina zure ibilbidea alako borobil bat izan nuen bipuntak elkartu diren abez Nikola ikusten dut behintzat. Bai, izateitek, bueno, aipatu izan zela nire lehen etapa hori 19 urte izan ziren, oso intensoak, zentzu guztietan. Astileroa joan nintzen, ustez urte baterako, eta 7 urte pasan dituen. Eta ura bukatu zen, beti urtetik urterako konpromisoak hartuta, eta ura bukatu zen, esan pixka dela konparketa bat egiteko, imaginatu enpresa badela, eta lana bukatu zen. Eta oso oroitzapen onak ditut, lagun pila ditut, oso onda hartzen dautea, ara juten naizen bakoitzean, eta nire familia oso zoriontsu izan zenan. Beraz, etapa harretatik gauza onak besterik ezin ditut esan. Gainera eman zidan aukera, han erakutsitako aregatik, Bermeo Urdaibai bezalako bat talde bat, nitaz fijatzea, entrenatzaile bezala. Eta berarekin ere, 2013 demoraldirako aukera izan nuen, beraien entrenatzaile izateko. Printzipioz, urte bateko konpromisoarekin, eta 4 urte pasan dituen, Bermeon 4 urte, lau dira, oso intensoak direlako, bai kirol mailagatik, bai nik gaina urte horietan aitatasuna orduan bizi izan duen, eta Kargume oso txikiak, 3 ume, Pasaian bizi, Bermeon lan, 40.000 kilometro kotxean urtero, gauza asko dira, ezta? Orduan, hor desgaste personal bat egon arren, kirol mailari dagokionez, punta-puntan egoteko aukera eman zidaten, kontxak irabazi, liak irabazi, banderak irabazi, entrenatzen bezala, eta batipat, lehen da bizi plantilla, arrolariak, nikan ikusi eta ikasi duena, inoiz ez dut ahaztuko eta orden ezina da. Eta pixka klubak, bere eragozpen asko ere badituen arren, pixka bat Bermeo osoa hartuta, udala, herria, zaletuak, kluba handagoen espiritua, handagoen herri zena, burruka egiten dute beraien artean, baina arazoak daudenean, inor baino hobeto elkartzen dira, bata bestearekin. Eta han bizi nuen esperientzia, eta astillero bezalaxe, ara bultatzen naizen bakoitzean, emozio sartzen dut, beraiek nola tratatzen nauten ikusita, ezta? Baina, 4 urte horiek, muga hor egontzen, bazegoen aukera, kirol arloari begiratuta aurrera egitekoan, urte gehiago. Baina, esan dezagun, kuestio personalengatik nahiko argi neukan 4. urte hori azken urte izango zela. Eta hor koinzidentzi bat egon zen, hau da, nik ez nuen Bermeo utzi hori horra joateko. Baizik, argi neukan Bermeoko etapa hori hor bukatuko zela.
arraunean jarraitzeko aukera batzuk iriki zitzaizkidan, ez Oriokoa bakarrik, baina Oriokoa hor zegoen. Eta noski, hitz egin beharrekoak, hitz egin dituen Oriotarrekin ere. Eta hor nahaztu zen pixkat, profesionalki agian, etzen momentu honena Oriora etortzeko, Bermeon oso ondo nengoelako. Baina, hasieran aipatu duzu, ni Oriokoa naiz, nire bibidean, kontatutako guztiak, familiarki ere, aita momentu horretan, ez neukan osasunez oso ondo, eta nire aitak bere buruarek niri beti esaten zidan Oriora ez bueltatzeko inoiz. Nire aita beroa zen baita ere, eta nire aitak asko sufritzen zuen, baina nire aita baino Oriotar sentimendu gehiago zuen pertsonik Orion izango dira, baina nik ez dut ezagutu. Eta nik banekien nire aitaren ilusiorik onena, ni Oriora bueltatzen manitzan, Oriorekin arrakasta bat edukitzea, ez da, nitxako bandera bat, olako gauza bat, ez da. Baina, aita bezala, bera Oriotar zale bezala, hori izango litzake bere, Oriotar zale eta aita bezala, bere, metxik gozoena, ni arrolari bezala hori bizi izan zuen, baina entrenatzaile bezala. Baina, aita bezala, eta baita Oriotar bezala beste aldera jarrita, ez zuena ni Oriora bueltatzea, zebazekien, matxakatu egingo nindutela Orion, ez banuen arrakastarik lortzen. Nik hori dana, esperientzia nahikoa banuen eta hori dana superatuta neukan, nik eduki beharreko arrakastak edo nire lanaren balioa demostratzeko ibilbidea egina neukan. Beti dago gehiago egiteko eta momentu horretan pentsatu nuen gehiago hori Orion egin dezakela. Eta, lanaren poderioz eta suerte eduki duen, norbaitek zerbait bueltatu zidan norbaitetik, lehenengo urte horretan, aitak ezin izan zuen ikusi, urte horretan zendu zen, baina berdin bizi izan genuen, Oriora itzuli, eta 10 urte eta gero Orion, Kontxako bandera bat irabazi genuen, eta gaina itsas txarrarekin, remontada historikoarrekin, eta era horretan, eta nire, pixkate, nire sinceramentua bukatzeko, aitarekin nire aita hiltzen, enamoratuen egunean, otsailak 14, astearte bat. Ni eskondu nintzen, nire aitan urte betetzetan, astearte bat. Esate no te cases el martes ni te cases ni te embarques, berditu. Esan iruena, bere hiltzen astearte batean, otsailak 14. Astelena zen 13, igandea 12, larunbata 11 zen Orioko neguan egiten den traineru jaitsiera. Test bat besterik ez da, baina jende asko filatzen dana. Eta esan dezagun zela nire lehen urte horretan Orion berriz, nire puesta en escena. Larunbat horretan, arratzalean zen estropada, otsailak 11 esan duda bezala, 2017, gozaltzera joan nintzen, nire gurasoen etxera, eta aitarekin pixka bat egotera. Esan ziren amak, aita urduri ikuste zuela. Eta ni banekin zergatik zegoen urdur. Zer arratzaldean, estropa simple hori, baina ni badakit aitak nola interpretatzen zuen. Eta jo nintzen beraren gana, eta esan nion zer zoi, eta urduri zaude, eta etzidan, nire semea bezala, etzidan hitz egiten garbi. Eta esan nion, zer da, arratzaldeko estropa eta esan zidan, bai eta ez. Esan zidan, balakit estropa dago ez da alako zea, baina esan zidan, kompromiso handi badaukazu gaur arratzaldean. Esan nion, bai, zer. Puesta estena horreneko izanik, gaur emaitza txarra baldin bada, naiz eta ustez garrantzizkoa ez izan, naiz emaitza txar bat lortzen baduzu gaur, ez dizute lanerako margenik utziko herri honetan. Oriotarrak gera, eta gaur txarra baldin bada, ez duzu aukera egingo, edukiko behar bezala lan egiteko. Ez dizute utziko. Aldiz, emaitza oso horra baldin bada, irabaztea agian, hemendik aurrera ez dizute barkatuko irabaztea ez baldin bada. Hau gola da, eta badakizu ondo. Eta horrekin ari naiz pixka tripa jaten. Eta nik, hori dana, lehen aipatu izuen bezala, esperientzia badaukat, eta badakit, eta hori dana asumituta nuen Oriora bueltatu nintzenean. Eta baita ere esan nien urte beterako bueltatuko nintzala, eta 7 bota ditut.
Eta nire erantzuna aitari zenion, aita lasai. Zer iruditzen zaizu? Biak esan dizkidatzen bi gauza horiek, txarra eta ona. Zer iruditzen zaizu? Ni hola, jolas bat bezala. Eta bigarren ingo dugu. Baina ez gertu. Ze bigarren segundu batera obira bali bada, ia irabaztea bezala izango da. Ingo dugu, bigarren, hirugarren agian, baina bueno, bigarren, baina 10-12 segundura. Ez oso, ez irabazlearekin lehia bizia, baina eta parrez hasi zen. Eta nola zera, eta baina hori tratu nahi iruditzen zaizu, txiste bezala ez da, eta ez ditzak etxarra. Estropa egin genuen, larun bat arratzaldean, eta geratu ginen, bigarren 12 segundu da. Eta etxera banitzen, berriz ere bisita ditera aitari, eguna bukatu baino lehen, eta nik ezer esan gabe begiratu zidan hola, eta ordurako bere hautsa tonua bajatuta zegoen, eta pixka kostatzen zitzaion hitz egiten, baina ondo hitz egiten zuen, eta esan zidan, ke cabrón. Ke cabrón. Irubidera esan zen, ke cabrón, eta gero koletilla izan zen, labasariar. Ke cabrón. Urte horretarako esan zidan, labasariar. Eta hemen daukatu gain ikan labasariar, eta kontxira ziren. Eta hor dutik ona, 7 urte egin ditut, liga batera irazi ditugu, hainbat bandera, urte hobeak, urte txarragoak, lehen aipatu dugu, poesioa, galdu ez irabazi, mila gauza, azkeneko urtea, ez da batera hona izan, orain aldatu dira gauzak, ez nagorio, baino esaldi motz batean esateko, aitari, neri, familiari, eta nahi maite den hauen guztieri, que nos quiten lo bailao. Hola. Que nos quiten lo bailao, eta horrea. Bai. Aipatu dugu klub ezberdinetan aritu zela, bakoitza bere bizipenekin intentzio baina beti baikortasunez, baina nolakoa da klubetik klubeba egin daiteken aldaketa panorama eta dena oso ezberdina izangoa, Bai, erabat. Talde bakoitzak du bere eta are gehiago, adibidez ni, ez bakarrik talde batetik bestera, baizik eta izan dezagun ingurune ezberdinetara, ez da? Oriotik Astillero Cantabria. Bai, Astillerotik Bermeo. Bermeo da República Independiente. Bai, hor mentalidadez da. Gero hori ora bueltatu berriz, eta momentu honetan iparraldean Lapurdin nago. Beste dimensio batean, esan dezu, hain gertu gaude, etxetik 35 minutu, eta hori bane loitzun, nire etxetik, bakotxean 35 minutu, gehiago ez, baina beste mundu bat da. Gainera, orain, adibidez, beste maila batean nago, bigarren maila nago, eta nire bigarrengo maila. Klubu izan ezagun, modesto deitzen den horietako batean, eta beste dimensio batean esan dezagun, ez da? Baina, zerbait berdina egin baldin badut, talde batetik bestera pasa naizenean, eta hori asko ikasi nuen, edo esperientzia asko izan dituen, nazioarteko arrolaria izan ditzenean, dizkide oso ezberdinak izan dituelako, toki oso ezberdinetakoak, batetik besteak, eta nik uste pixka bat lehenengo pausua dela, zu egoera berri horretara egokitzen saiatzea. Kontuan ekuberezu hor zer dagoen, lehendik zer zegoen, eta naiz eta zure buruan eduki hor aldaketa bat eragitea, edo dena delakoa egitea, ezin ezu sartu, esaten da bezala erdera asko un elefanteren agatxareria. Ni badaki zer egin behar da, ni horrena naiz, eta astu orain arte egin dezuten guztia, eta orain hau dena honea, eta hau honea, eta ez. Nik beti egin, entrenatzaile bali mazera, lehenengo egunetik entrenatzaile izaten hasi behar zara. Baina, adibidez, Bermeon esaten nien lehen urtean, ez da? Ze ezberdina zen Astilleron, 7 urte egin dituen, baina horrena arraulari izan nintzen, ezagutzen zidaten, da gero entrenatzaile bihurtu nintzen, baina arraulari eskok ezagutzen zidaten, ez da? Bermeora sartu nintzen, eta han zeuden iarroari guztiak, lehen aldia zen, nirekin egongo zirela, edo ni beraiekin. Eta aurreko egunetik hasi behartzea entrenatzaile lan hori ondo egiten, eta ez da, baina nik horri hilabetak pasan dituen, beraia izaten nien bezala, observadore lanak egiten. Observadore eta entrenatzaile. Eta azken finen, konturatu behar zara, non zauden, zeinekin zauden, bakoitzaren errealitatea. Noski, zure metodologiak beti aurretik egon behar du, ez da? Baina ezin zara ahaztu.
pertsona eta hitz egiten ari garela, eta hor pertsona batzuk daudela, eta ibilbide bat egon dela zu gabe ere, ezta? Orduan, niretzako klabeetako bat izan da, talde batetik bestera pasan naizenean, herri batetik bestera pasan naizenean, pixkat egokitzapen, inteligentzia adaptatiba edo deitzen zaio horri ere, nik ez dute kontzeptu hori ez nuen ezagutzen, baina azkenean hori da. Azkenean pixkat hor zer dagoen, ezta? Zer dagoen eta fijatu, balioa eman, eta ondo egin duten guzti horri balioa eman, hori bildu eta gero hori hobetzen saiatu, zuk aportatu dezakezun horrekin, ezta? Baina ez sartu hor, nik kurrikulum hau daukat eta egin nik izaten duena eta kitxo, ez da gauzakoa. Azken finean, berez diot, pertsona gara eta arraun munduan talde kopuru aldetik talde handiak dira, errealitate ezberdinak eta hori dana ondo kudeatzeko nik uste dut baloratu behar dela, zoazen tokian hor zer dagoen eta ondo ez dagoen guzti hori hobetzen saiatu eta berak ustez ez dakiten eta zuk dakizkitzun gauza berri edo horiek erakusten saiatu eta joku horretan hasi, ezta? Baina beti ere pixkat egokitzapen ariketa hori aurretik hartuta. Zer duki behar da nagusiki kontutan agau munduan edo agauna egiten zaudenean mila faktore daude kontuan izan gabekoak, baina nagusiki zer eduki behar dezu kontrolpean edo kontutan. Hor, denetari dago, ezta? Aurreko galderetan zerbait aipatu dugu objektibatu daitekena eta objektibatu ezin daitekena, pixka subjektiboago dena, ezta? Baina dena eduki behar kontutan. Orduan, langile bezala gauza batzuk dauden, iruditzen zait ezin dezula eskapu egin. Konpromiso hartu behar duzu eta kontrolatu daiteken guzti hori, esan dezagun zientifikoa den guzti hori, gure kasuan, arlo fisikoan, arlo teknikoan, arlo biomekanikaldetik eta materialak eta abarre pixkate reglaje deitzen diogun horri. Arlo guzti horietan, esan daiteke, badago zu baino fundamento gehiago daukan zientzia bera, ezta? Eta zientziarekiko konpromiso hori hartzen baldin baduzu, lehen urratsa oso sinplea da. Neurtu daitekeen guztia neurtu zazu. Noski, segun eta ze baliabide dituzu, teknologia gehiago edo gutxiago izango duzu, datuak hartzeko edo esartzeko, baino kronometro, metro eta boligrafo batekin gauza asko neurtu daitezke orduan. Alegia, zerbait ondo edo gaizki dagoen ez da bakarrik zure begiak izaten duena, eta askotan asmatzen dugu fallo ere bai, baina zen gauza batzuk, zuk zenbat neurtzen duzun, nik izan beharrean, 1,70 neurtzen duzula, errezagoa da hartu metro bat, eta esan, 1,70 neurtzen du. Eta hori indiskutible da. Lan bat suposatzen du, metro bat hartu, etorri, neurtu, apuntatu, eta basta. Orduan, datu bilketa hori, esparru edo arlo guztietan, prestakuntzari dagoen arlo guztietan, lanerako konpromiso hori hartu, neurtu daitekeen guztia neurtu, eta ez neurtu eta hor gutxi. Neurtu eta gero noski hori analizatu behar da, prozesatu behar da, estudiatu behar da, eta hortik medikoak egiten dute bezala diagnostikoa atera behar da, ezta? Eta diagnostikoa baldin bada, eugenik 1,70, estropadak idazteko 1,73 neurtu behar du, eta hori nola egiten da, makina baten sartu eta estiratu, diagnostiko bat markatu, eta diagnostiko horri heldu eta landu, ezin dezu zientziatik eskapu egin, orain, jakinda, horregatik izan dugu, pixkat ambito zabala dela, ezta? Zer kontutan eduki beharren. Jakinda, esan dugu bezala, ez gara lan neurtzen ari makina baten errendimentua, baizik pertsona batzuena, eta ez banaka bakarri baizik, eta elkarrekin landu beharko duten zerbaiten lan horri heldu behar diogun, agian neurtzea hain erreza ez den, edo neurtu ezin daitezkeen beste gauza asko daude, pixkat subjektibotasunetik datozenak, eta influentzia handia eduki dezaketenak, eta hor, arrolariak ezagutzea, arrolarien errealitateak ezagutzea, arrolarien egunerokotasuna badaude arrolariak nik izan ditut, entrenatzea etorri eta egun horretan nik neronek
esan, segi etxera, gaur ezin entendatu. Ikusi dolako nola datorren mutil hori, bai, eta baina ez zerbait txarragatik, segi etxea, gaur ez dakazu ezer egin beharrekan. Bai, ez da berdina, dena kontrolatuago balego, adibidez, kirol oso profesionalizatu batean eduki daitekeen bezala, elikadura, deskantzua, lan orduak, entrenamendu orduak, dena, claro, arraun munduan ez da horrela gauza, da orduan, egon behar zara, zientziak nahi duena esango du, edo esaten duena hori da, baina gero errealitate badago egunero oso kontutan eduki behar dena, kirolarien egunerokotasun hori, eta nola dauden, eta bar, ezta. Eta, esan zegoen zirkulo hori bukatzeko, azken puntu garrantzitsua esango nuke, jakinda, erabakiak hartu behar dituzula behin eta berriz, bai gaur zer egin, zer ez egin, arrolarien aukeraketak, erramientaren aukeraketan, edo estropadetan, taktikoki nola jokatu. Egunero daude erabakiak hartzeko momentuak, deskarteak, ez deskarteak, mila gauza, baldin eta, esan dugu bezala, konpromiso hori aurretik hartua baldin badago lanarekin, zientziarekin, pixkat objektibatu daiteken guzti horrekin, garantia hori baldin badaukazu, edo berme hori, badaude momentuak erabakiak hartu behar dituzunak, eta ez dakizu zergatik. Baina derbete, burutik pasatzen zaizu idea bat bezala, lehen idea hori, nire ez da gomendioa, esan dut etzaitendela gustatzen gomendio hori ematea, baina lehen idea hori, esperientzirik eta prestakuntzarik eta ikasketarik eta ezer ez baldin badaukazu, normalean lehen idea hori izan daiteke un tonto con iniziatiba, ez da esan dena bezala. Baina lanean hurbilduta zaudenean eta bar, jarri zegoen bihotza urgentzia batean zirujano batek ambulantzi baten barruan iriki behar du eta hor operatu behar du, bestela badijoa pertsona hori beste mundura, ezta? Eta badaude baliabideak direnak dira, baina momentu hortan erabaki bat hartu behar du, ezta? Iriki edo ez iriki, seguru nago, profesional horren prestakuntza profesionala izan bali bada, esperientzia dut abar, burutik pasatzea aurreneko idea hori da ona. Hori da ona. Ez noski aurreneko idea hori denbora baldin badago behintzat aplikatzeko reforzatu beharko duzu, baina zenbat erabaki gertatu izan zait, lehen idea hori erokeria iruditzeagatik baztertu, ustezko zentzuzko edo logikoena edo den horri heldu, denok pentsatzen ari garen beste horri heldu, eta gaski atera. Eta ez gaski atera dalako nik pena hartu, baizik. Nire buruari izaten dio, eske banekien hau etzela bidea, banekien beste, eta horrela, alegia, zentzuzko horri heltzen diozuenen, askotan ondo ateratzen da baita ere. Baina aurretik beste idea hori eduki bali badezu, eta diferente izanagatik, arraro izanagatik, edo besteak momentu hortan pentsatzen ari ez diren zerbait izanagatik, deskartatzen bali badezu, hanka sartzen ari zara, eta gainera, danmutuko zera, baino behin eta berriz. Alderantziz, horrelako erabaki batekin gauza ondo, edo ikaragarri ondo ateratzen direnean, hori da, beste 10 urtetako bizitza. Beste 10 urtetako bizitza, bai. Orduan, konfiantza zure buruarekin, baldin eta prestakuntzari konprometitua baldin mazaude. Nik uste dut hor badago esaten da, nola da hori, hori prozeso bat bezala, lau etapa horre ikasi ditu nola da, euskeraz esateko esango dute, ez jakintasunaren ez ezagutza. Hau da, ez dakizu, baina ez dakizula. Hori oso peligrosoa da. Ze igual atrebitzen zera, erabaki hartzen da, ez jakitea, ez dakizula, hori oso peligrosoa da. Bigarren fase badago, ez dakizu, baina konstiente zara ez dakizula. Hori ez da intxarra, ze hori aukera dakazu. Nei hau interesatzen zait, baina badakit ez nagoela prestatuta, badakit ezagutza gutxi dudala, badakit ez dakidala ez dudala kontrolatzen. Orduan, mundu horretan egon nahi badezu, bi aukera dituzu, prestatu edo ahaztu. Orduan, hirugarrengo batera pasatzen zera, eta hor dago, kontzientzi bat, ja ikasten ari zara, eta bar, ja badakizu edo ja badakizkitzu gauzak, eta kontziente zera horretaz. Eta kontzientzia horrek esaten dizu, badakizkit gauzak,
baina ikasten ari naizelako, ez ni magikoa naizelako, baizik ikasten ari naizelako, lanean ari naizelako, saiatzen naizelako, eta ja badazkit gauza batzuk. Eta gero beste badago, hor los genios, ez naiz ni, baina los genios, egiten duten guztia barita magika bat bezala, esketan ondo egiten dute, eta beraiek ere ez dakite zergatik, baina ondo egiten dute, ondo ateratzen zaie. Eta horiek dira jakintasunaren inkonsientzia. Ez dakite zergatik dakiten, baina badakite. Eta orduan, ni ez nahi sartuko laugarren multzo horretan, baina bai aipatu dizuana. Hirugarrengoan baldin bazaude, lehen idea horri emaiozu balioa zeo zergatik handa. Zuk lortutako kapazitate bat da, eta horrek indar asko du. Eta gainera etzera damutuko, gaizki ateratzen bada ere, etzera damutuko. Beste gauza bada, esan duten aurreneko bultzora, ez dakizu, etzera prestatu, etzera mundu horretakoa, eta erabakiak hartzen hasten ari zara, ez. Ni hor isilik egongo nitzake, eta besteak hitz egin dezatela. Ze musika entzuten duzu? Ia gauza guztietan bezala, oso ekliptikoa naiz, denetari gustatzen zait. Baina zerbait esan behar baldin badut, zuzeneko musika da. Eta zuzeneko musika esaten dudanean, berdintzeit bulebarrean dagoen, kalean dagoen musiko bat. Beti gelditzen naiz. Kantari baldin badago, biolina jotzen ari bada, gitarra, igualtzait Los Ramones kantatzen ari baldin bada, Metallicakin baldin badago, edo Beethovenen pieza bat norbait pianoarekin ari baldin bada. Ni musiko frustratua naiz, niri perkusioa gustatzen zait asko, ni bateria badaukat, oraindik ere etxean. Elektriko bat ez gehiegi molestatzeko, baina bateria maite dut betidanik, eta nire ikasi nuen, eta nire aukera izan nuen taberna batean kontzertu txiki bat emateko behin lagun batzuekin, eta hori izan zen nire debuta eta nire erretiroa. Ja horrekin jasetu nintzen, ez da, baina beti asko gustatzen zen musika entzutea. Zuzenekoak agian oso sentibera nahi zen edo ez, baina asko emozionatzen dau. Musikak asko emozionatzen dau, asko. Iruditzen zait musika oso bateragarria dela. Eta gainera, formakuntza bezala ere nik ez dute eduki, sofio pixka bat, baina oso gutxi, iruditzen zait, jarduera fisikoa bezalaxe, edozein umentzako, musika kultura edo musika hezkuntza bat edukitzea, ez musiko izateko, gero izango da edo ez, edo instrumento bat dominatuko du edo ez, baina iruditzen zaiat oso estimulo egokia dela, musika mundua, musika irakurtzea, musika entzutea, musikaz bizitzea, pixkat eziketa edo azkude horretarako. Eta agian egunen batean pikutara bideliko naute, baina nik ilusionalak eskolaz aparte, eta kirol pixka bat egiteaz aparte, oraindik gazteak dira, 12, 11 eta 9 dute, baina hirurak musika ikasten ari dira, eta oso asko gustatzen zait, kotxean beti notiziak 5 minutu nahiko, eta gero ja beti musika jartzen dut. Ez dut gehiagi kontrolatzen egia zen, abesti bat entzuten dudanean zein den autorea edo zein den abestiaren titulua, baina abesti hori gustatzen zaidala edo ez, batean esango dizu, eta berriz jo, asko emozionatzen naiz musikarekin, eta gustatzen zait emozio hori sentitzea. Eta emozio hori musika teknoa izan daiteke, rocka, popa, heavya, klasikoa, folka, trikitixa, euskal musika, berdin zait. Zerbait sentiarazte baliman hau, gustatzen zait, eta onartu behar dut, denetako klasetatik sentitu izan dudala hori, eta are gehiago edo batipat, balore asko ematen diot, kalidadea gutxiago edo gehiago edukita ere, balore asko ematen diot, zuzeneko musikari, kaleko musikari bat izan, edo kontzerturik honenean egoteko aukera izan. Gauza bat esango, Joaneko esan du notiziak 5 edo 10 minutukin nahikoa, eta nik esango, egi utza dela, egi utza. Zergatik dugu musika gehiago entzuten, notizi batzuek frustratu eta mundua pikutagabia beharrean. Notiziak behin nahituta, informatuta zaude, baina
gaur egun gaina notizia beste ia esparru guztiak bezala ere notiziak ere industria dira. Industria dira. Eta segun eta zeinik esaten ditun eta nola esaten ditun, bakoitzak ikusiko du zer influitu behar dion edo ez, ezta? Baina nik uste munduan zer gertatzen ari den, edo gure inguruan zer gertatzen ari den, jakitea beti dela ona, denetarako preste egon behar dugulako, baina kirola berak ere eduki dezaken bezala, nik kirola esaten dut, nire mundu hori delako, baina notiziak helaraztea mundu hori ere negozio hutsa da. Eta bakoitza bere etekina ateratzen saiatzen hortik, eta notizia inpartzialak egon badira, baina 5 minututan bilatzen dituzu eta nahikoa da. Azken jakin nahiko nuke zentu dire zuek kezka mundu gabe, bizikaren mundu komplikatu eta zoriontsunetan zebietatik lagago eta biak beharrezkoak dira nire ustez zentzuk dira loa kentzen dizuten mamu horiek. Hori galdera sakona da, sakona eta zabala edo oso motzan, ez da? Nik uste dut bizitzari aurre egiteko, eta ez da ies egiteko, baina bizitzari aurre egiteko hasieratik aipatu dugun umeak daukaten resilientzi kapazitatea hori eta bar, hori beti eduki behar dugula hemen. Txikian, pribatuan, egoistan, nahi bali badezu, osasunak beti eman digu kezka, ez da? Denok agian itxura hobea edo esaiona daukagu, baina denok ditugu gure gauzak, gure arazoak, gure kezkak zentzu horretan, ez da? Eta orduan, osasunak beti ematen dizu kezka hori, baina hori partikularrean, baina, osasuna baldin badaukagu gauza asko egin ditzazkegu, ez da? Eta baizu gertatzean, pixkat, orokorrean zer kezkatzen hauen adierazteko, batzutan iruditzen zait hitz egiten dugunean, edo, kasu askotan mintzat, demagogo eta hipokrita bihurtzen garela, kezkatzen hau, Palestinako gerrak eta gure ekologiak eta gure giza eskubideak eta gure berdintasunak eta gure langabeziak eta gure beti aipatzen ditugun gauzarik normalean esaten dugu kezkatzen gaituela, baina oso gutxik egiten dugu zerbait. Noiz edo nun, oso gutxi. Edo egiten dugun hori tamalez, askotan egiten duenari etzaio ahotsa jartzen edo bisibilitatea ematen eta zerbait gutxi egiten duenari asko ematen zaio orduan. Etzait gustatzen pixkate sozialki edo zabaltasun batean begiratuta mundu guztian zer kezkatzen dauen hori izatea, egia edo gezurra izan, beti iruditzen zait esate hutsak eta ezer demostratu ez izanak esparru horietan, pixkat hipokrita eta demagogotik ere baduela, ezta? Eta orduan, nik nire esparruan, kasu honetan, nire bizitza familian, eta arraun munduan, nire beste familia arraun munduan, ezta? Nik uste dut, orokorrean, sozialki zerbaitek kezkatzen manau, edo asko kezkatzen manau, praktikan jartzeskotan, ni egunero nagoen eremu horietan jarri behar dudala praktikan, ezta? Eta orduan hor saiatzen naiz, naizen bezala izaten, eta ditudan balore horiei indarra ematen eta hori demostratzen. Eta zerbaiten aurka joan behar dudanean, bildurik gabe aurka joten, eta zerbaiten alde joan behar dudanean, alde joaten. Onartu behar dut, arraun munduan, nire mundua hori da, espiritu libre, alma libre bat naizela, nik inoiz ez dut irabaziko asamblea bateko botazioa, normalen aliatu gutxi izango ditut, baina ez diot inorri ezer zor. Esaten duzuen, normalean alma libreak ez gera oso... Igual, ez ditugu arazo asko edukitzen, baina ez gera oso... Ez dut esango atseginak, desatseginak garenik, baina normalean nahi izaten da zein tribukoa zaren ondo adieraztea eta tribu horri heltzea. Eta orduan nerik eskatzen dit asko sozialki, kirolean eta politikan eta
eta esparru guztietan etiketak, klitxetak eta oso peligrosoak dira, eta gaur egun nik nire seme-alaba ikusten ditu ez da, eta asko ez bali mazera hemengoa, arazoak izango dituzu hauekin, ez bali mazera hemengoa, arazoak izango dituzu, eta gerra hipokrita horiek asko kezkatzen daute, baina ezin dut askorik egin, baina nire munduan, nire esparruan, bai egin dezaket, eta kezkatzen nagoen bakarra da, hanka sartzen du, noski. Ez naiz guztien gustoko, noski, baina saiatzen naiz honesto izaten, saiatzen naiz ahalik eta zuzenena izaten, eta laguntzen. Eta hortik aurrera esan dagoa, partikularki, egoistamente, osasuna bali badut, saiatuko naiz bide hortatik segitzen. Ni oso gustoa egon naiz tarte honetan, baina pila bat ikasi dut, esan duzu guztiarekin eta gidatu dugun bide zogarri honekin. Oso polita iruditu zatetan, bakarrik esan behar duzut benetan, mila, baina mila bider, mila esker bihotz etorri eta tarte hau oparitzea gatuko benetan. Bueno, nik berdin, mila esker zuri eman edizkitzut, batetik, ezin dudan ezagutzen, gaur ezagutu bera, eta esan behar dizut, badakit erantzun asko luzatu ditu dela, baina, bizitza momentuak dira, eta horietariko bada, eta ez dut esaten hau txiki edo handiarekin, baizik, jakintzazu, erantzun luze hauetan, aipatu ditudan zenbait gauza, inon aipatu ez ditudan direla, eta orduan hori ustezko ez ezagun batekin egin baldin badut, esan da bezala bizitza momentuak direlako da, eta horietako bat izan da, beraz eskerrik asko zuri. Biladuko diago, agur bat, gure ikusleei, agur! Aio!